Eta interes manipulatzaileen eta intoxikatzaileak. Eta askotan larriena da, horien inguruan ere, gure jende asko zalantzak jartzen dituela. Guk harri eta gari esan gara daukagu. Herri hon ez da pakea bizi. Herri honetara ez da pakea iritsi. Eta ez da iritsi, eta zuen eman duenean, eta betirako, eta frakoari, ustea erabaki duenean, gaurko estatuen ez dutelako beraien batetik gauza bera egin. Eta beraz, herri honetan parkean bizitera da jende horien gezuretan ari dira. Gezuretan ari dira eta bezera bertzalea izatarako parkearen batetik urratxean manduen bakarra. Beraien violentzia esekuntzioan osoa indarrean mantentzen dute. Eta nahiko ez panik, violentzia esekuntzioan larez gain, onda hori, egunero egunero, euskal preso politikoen kontra, bieslarien kontra, arteik gabe, egiten nahi dan politika handiara. Eta nahiko ez panik, onda zazue, datorren dudotzenetik aurrea, sabatu podian, makroepain eta politiko, horrando egunen guzti hori. Eta beraz, bere horretan segitzen du estatuaren repressioa. Gure helburua argia da, guk esamenu, datazkanei urgen bide politikoa eman nahi genio da. Eta nara pentsatu dezakezu bezala, ez da hor urgen bide politikori euskal proiektu politiko bat bera kanzera ezotikan ditatea. Ez da hor urgen bide politikori gatazkari, nesari bakar bat, gerritzen da ditatea. Eta hemen, eta munduan, gatazkaren politikari, interbide politiko gantza jorean, ez dinostean preso eta iresaren problema konpondu behar izatea. Eta Euskal Herrian ere, alaxe gantzatuko da. Beste gauta bada, esatzen dute, amnistiarik ez da egongo. Eta Espainiolek esatzen dute, amnistiarik ez da egongo, amnistia ez darako kabintzen konstituzio espainiolean. Bestalde batetik, nazioarteko dituek esatzen dute, nazioartean amnistia horretzen da bezala, Estatu Espainiolean, katarsisean, bale ikango da horretzen amnistia. Zer bat, amnistia suposatzen dut lako sistema politikoaren aldaketa. Eta sistema normalitarioa ere dikakatzen da nean, erratzen da amnistia. Estatu Espainiolean eta Frantzisean ez dute hori horretan bideakitu. Guk zer esatzen dugu, gauk esatzen dugu, guretzat amnistia zer bat. Guretzat amnistia bi gauza dira. Amnistia da alde batetik, preso guztien kaleratzea, etxeratzea, horregatik, hartzen dugu etxera. Eta amnistia zer da, deslari politiko guztien etxurena, horregatik hartzen dugu etxera. Eta amnistia hori baina gehiago da, amnistia kanak kaleratzea eta etxeratzea gain, baldintza politiko demokratikoa sortzea da. Eta beraz, gu amnistia duen kategorian, alabertzen dugu presoen kaleratzea, etxeratzea, eta baldintza demokratikoa sortzea da. Beraz, gu helburu horrei ez dugu urtsin egiten. Gure ustez, lan, lehentasunezko lan bat izatea du, preso berriza egin inguruan egin behar dagoa. Kana, etxera, eta behar dira. Eta hako, parte bat joan dira bat dugu. Hortu zendatik, jartu dugu, etxera, eta ez dugu bat zela amnistia. Bat, zesitze bat dira dira. Presoa jartea behar bat dira dugu, Euskal Herrian horre bateko gehiago soziala, politikoa eta sindikala artikulatu behar dagoelako. Eta gaur, zerbait artikulatu behar dago da, urtetako borrokaren ondoren, Euskal Gizartean gehiago batek esaten du, gatazkaneko mobila batuta dago, presoak etxera etorri behar dago. Eta beraz, etxera hori da, hola bai, Euskal Guzio, eta Zerbait Guzio, berkenako gau, topatunea. Eta horretik, hartzen dugu etxera, etxera dago, kanak, elkartzen dugu,
Bueno, beste gabe utzuko dut da, eta baita ditugunako guztio, aurten jokatzen zaigu, hemen, azterakioetan, pasotzea, kaderatuak ezagirean, beste kos, euskal kaso. Adelantetik, hiru ditu ezbera, zekona, batzik ormazta hoan, eta ikan zaigurean, batzik batzera, batzik batzera, eta ikan zaigurean, hiru ditu ezbera. Baita ditugunako guztio, aurten jokatzen zaigu, hemen, azterakioetan, pasotzea, kaderatuak ezagirean, beste kos, euskal kaso. Adelantetik, hiru ditu ezbera, zekona, estrategia hori markatu dugu kolektiboak, estrategia hori markatu dugu kalean ere bai,
baitu lehentasunak, lehentasunien dira, bueno, biziarteko zigora, betetzen ari diren kido guzti egin kalera atreatzea, estetikan, gaixo dudabien zigora, ja, berrepentean, kalean eta beren etxeetan egotea, eta berentziki, dispertsioa egin amaitzea. Bueno, lehentasun horietan eta gara eta gota, gaixoak entzara, jeneko edurua, euskal oso politiko guztiak etxera ekartzea da, baina, bueno, politi-politi eta un borrakan baitu batu dugula eta zutuzkide paso entzorein. Eta, bueno, ez dira bezkeren gaston gara eta gara, jota gehiago.